Proiektuaren izena da, Errenteriako hezkuntza komunitateak dituen erronkak identifikatzea, lehenestea eta aurre egiteko prozesua garatzea. Proiektu honen helburua da, Errenteriak hezkuntza komunitate bezala dituen erronkak identifikatzea, lehenestea eta aurre egingo dion bide orriak garatzea. Eta hori hezkuntza komunitate bezala, herri mailako proiektu bat dela esan dezakegu. Proiektu hau gauzatzen ari gara batetik Errenteriako hezkuntza komunitatea osatzen dute 6 ikastetxeetako zuzendariekin, horrekin batera udaleko hezkuntza teknikari eta zinegotziak, eta bestaldetik talde teknikoa osatzen dugun Elhuyar aholkularitza eta UESiko kideak gaude prozesu hau bideratzen. Gure esku hartzea transferentzia proiektu honetan batetik da hezkuntza komunitate bezala, erantzunkidetasuna lantzea, eta horrek esan nahi du apartaide diren zuzendariekin erantzukidetasun hori eureganatu eta praktikara eramatea dela, eta hori izan da esku hartzearen eremu bat, eta beste eremu bat da talde bezala, talde kohesioa lantzea, taldean adostasunetara iristeko baldintzak sortzea, eta etengabe baldintza horien errebizioa eta hobekuntza proposatzea, eta hori guztia baita ere taldeko emozionalitatea landuta. Proiektu honek, amaitzear daun proiektu honek ikasturteko iraupena dauka, eta momentu honetan ari gara aztertzen jarraipenerako aukera.